Nola egiten zituzten mosaikoak erromatarrek? Mosaiko erromatarrak harrizko benetako alfombrak ziren. Mendeak irauteko diseinatuak. Prozesua lurzoruaren prestaketa zehatz batekin hasten zen. Estatumen edo harri lodiak izeneko oinarri solido bat sortuz. Ondoren, kare eta area morterozko geruzak. Oinarri hori funtsezkoa zen azken obra ondatu zezaketen pitzadurak edo ondoratzeak saihesteko. Gainazala behar bezala nibelatuta zegoenean, artisau maisuek diseinua edo marrazkia marrazten zuten. Mortero fresko eta finezko azken geruza baten gainean, piezetarako itsasgarri izango zena. Mosaikoaren bihotza teselak ziren. Harrizko kubo txikiak, marmola, terrakota edo kolore askotako beira zatiak. Artisauek eskuz mozten zituzten pieza horiek zehatza okatzeko. Lanaren fintasunaren arabera, bi teknika nagusi erabiltzen ziren. Opus tesellatu, ondo eta eremu handietarako 4 milimetrotik gorako piezekin. Eta opus bermikulatu, xehetasun errealistak, itzalak eta pintura baten itxura imitatzen zuten tonuak sortzeko piezak xeak erabiltzen zituena. Azkenik, marraztutako marrazkiari jarraituz tesela guztiak jarri ondoren, mosaikoari akabera prozesu bat egiten zitzaion. Esne likido bat isurtzen zen piezen arteko hutsuneak betetzeko egituraren kohesioa bermatuz. Morteroari erabat gogortzen utzi ondoren, gainazala urratzaileekin eta urarekin leuntzen zen. Imperfekzioak kentzeko, koloreen bizitasuna nabarmentzeko eta aztarnategi arkeologikoetan gaur egun ere ikus dezakegun distira bereizgarri hori emateko.